y la autoridad que hay competente, militar por supuesto, será la que determine qué es lo que va. Gabon, baina gu lurrera ez gu beti zerura ekine. Bai, eta Urkullu zerura ez dakigu, baina etxera bai. Badakizue zer behar duen Euskadi? Bai. ¿Supondrá un adelanto de elecciones? Eta Quillo! Eta kito ez, gu gauza askoz gehiago ditugulako gaur ekine, beste Bilgune Feministatik, Helene Lopategi. Izango ote da aurrengo Gasteizko ganbera feministagoa? Kri, asteragoaz. Ordaindu barik, aitorta gabe, zaintalanak egiten ditude bale. Era prekarioan, kontratu gabe, grebara goazeko koteraino gaude. Zaintalanak hemen privatizatu dira, historikoki lan feministak joan dira, baina gizon zure ardurare izan behar dira. Horrela hasi daiteke, horrelako erritmoarekin, eta are gehiago Helene Lopategi hemen badugu, Gabon. Kaixo, Gabon. Ongi etorria lehenengo galdera, Gasteizko ganbara berregiteko garaia da. Behingoz, feminista izango da? Bueno, hori ikusteko dago, ikusi da zeintzuk izango diren ordezkari nagusiak, aukera bat eman beharko zaie, baina ez dago guk amesten genuen hautagairik, baina konfiantza pixka jarri beharko dugu, ez? Hautagai ez hitz egin da, noski, egia da, Pradales, Otxandiano, Andueza, esan dugu baino hoi pitilin festa. Bai, igual, urrengotarako igual guk osatu beharko igual alderdi bat eta guk aurkeztu gutako norbait. Pentsatzen hasi beharko gara ze izen posible jarri beharko genioken, baina seguro top ingo genukela, bai? Seguro, zalantzik ez. Hori ziur. Eta aurrera begira jarrita, ez aurrera begira, ze orain bai, hauteskundeak bai bidean, baina betikoa da, hauteskundeetan dena lehengo egunean ere sindikatutik hori esaten ziguten, ez da, hainbat sindikatutatik esaten ziguten, orain da karta blanka esaten dena, ez da, dena hitzonak, dena irikia, dena ibai. Ze eskakizun egiten zaio Bilgunetik aurrera begira Euskal EAeko gobernuari? Nik uste, Bilgunetik eta bai mugimendu feministatik ere eskakizunak dira, gure mobilizazio eta gure irakurketa eta aldarrikapen guztietan egiten ditugun berdinak, ez? Ez aprobetxatzea hauteskunde garaia planetan eta halako foietoetan, hitz polita jartzeko baizik eta indarkeria matxistaren gaia, zantza sistema publikoaren aldarria, eta mugimendu feministak egiten duen bestelako aldarri guzti horiek ez, lehen mailako arazo politikotzat hartzea eta neurriak benetan egikaritzeko plan bat eukitzea nolabait alderdien proposamen horietan, ez? Ez hitz politak saiatuko gera edo proposatzen dugu, ez. Proposatzen dugu eta egingo dugu urtez urte hau eta 2030erako hau eta nolabait benetan gauzatuko diren proposamenak izatea eta lehen lerroan egotea proposamen feministak. Bestetik, esan duzun bezala, bi klabe bota dituzu azken urteetan Bilgune egondana hor sakon lanean, indarkeria matxista da bat, zaintza da bestea. Indarkeria matxistari eutsiz datuak gero eta okerragoak ditugu. Ikusten dugu ja dagoeneko edo ez dakit dagoeneko esan behar dan edo betean datorren sistemikoa ote den historia, gero eta indarkeria handigoak, gero eta adin desberdinetan, gazteekin, helduekin berdin du arraza sexua dena, ze gertatzen ari da? Hor gertatzen dena da, arazo hau estrukturala dela, ez? Bizigirala sistema kapitalista heteropatriarkal batean eta horrek egituratzen dituela gure bizitzak eta hartzen diren neurriak ez baldin badira egitura horiek aldatzekoak, indarkeria edo indarkeriaren ikuspegia azaletik aldatu daiteke, ez? Edo
jun gaitezke hobera, ez dakit akaso indarkeria zer ez den eta zer den gizartean nola irudikatzen den, ez? Hortan aurrera pausoak igual eman ditzakegu, edo kasuren bat ateratzen bada telebistan, segituan ja jendeak badaki baloratzen, ez? Bai, izan da, edo ez da izan, edo konstituzioa egon da, edo ez da egon, ez? Olako gaietan ikuste eta aurrera pauso batzuk eman direla, baina gero egiturazko aldaketetan eta egiturazko violentzia horretan oraindik bide oso luzea dago egiteko, ez? Eta nolabait mugimendu feministatik eta bai bilgunetik ere hortan jartzen dugu fokoa, ez? Mesez, estrukturazko aldaketak eta eman daitezela ja urgentzia zen nolabait emakume askoren biziak daudela jokoan. Aste honetan agertu da, akaso Espainiara junez, ez da, baina aste honetan agertu da Dani Alves, futbolariaren inguruko epaia. Deigarria izan da, pixka bat, sententzia irakurriz, sententzian jartzen duena, ez da? Behingoz, gauza batzu jartzen ditu, agian ez gaudenak hain ohituak ikustea eta irakurtzea, baina besteak beste jartzen du, berdin du neskak zurekin dantza egin zuen, berdin du ipurdia zure ipurdira edo zakilera gerturatu zuen, berdin du besarkatu bat zintuen, berdin du, egin zenuna bortxaketa bat izan zen. Hitzak aldatu dira. Ez dakit hor gauden pauso batzuetan, ez dakit akaso tipo hau ospetsua dalako eta nahi zuen horrelako adibide fuerte bat, presio mediatikoa handia zegoelako, baina sententzia hortan lenguai desberdin bat ikusi dugu lehenengoz. Bai, eta nik uste hori ere aldatzen ari dela, ez? Eta egia da, horrelako kasu mediatikoetan, beti egoten dira aldaketak eta beti aprobetxatzen da, ez? Foko mediatiko hori gauza batzuk onera edo txarrera, ez? Segun, aldatzeko. Baina aldi berean ez da lenguaia hori aldatu, ez? Entzuten nuen, bortxatua izan zen emakumearen abokatua hizketan, ezakit atzo, entzunuen esango nuke, esaten halako kasu batean bere bulegoan dela lehenengo aldia hain zigor txikia jarri zaion, eta horre ere badago seguraski ospetsua dela, diruduna. La urte terdi azken finean, urte bete darama, beste urte beten, seguruan kalean da. Bai, eta honekin nahi zari esaten feminismotik zigorko de punitibista baten alde egin behar degunik, ez guztiz kontrakoa, ez? Justo justizia feminista ez egiten degunan, ari gera punitibismoaren aurka edo bestelako zigor kode baten alde, ez? Ez dugu eskatzen betireko gartzela zigorra, 20 urte, ez? Baina, badirazgarria dela ere, ez? Justo, pertsona ospetsu batekin nolako diferentziak gertatzen diren, ez? Izan da, zigorra bai, sententzia azpimarratuko dugu, baina inoizko kondenarik bajuena, ez da? Hori da, bai, ez? Eta pixkat, bada kontraesankorra, ez? Bi aldeak. Hori da. Zaintzaren gaia eutxiz ere, dela zuen ardatz nagusienetako bat, ikusi dugu, ja 2018-2019 hasita zuen ardatz nagusienetako bat izan zen zaintza, orain azken greba egin zena, greba arrakastatsua, zaintza mahai gainean jarrita, zen meloia handia dan zaintzarena eta ze gutxi hitz egiten dan. Greba honetan bertan zenbat aldiz entzun dugu, ezta? Ez, baina, klaro, beraien kontua da, gu ez gaituzte sartzen, gizonen hitzetatik, ezta? Ze gutxi ulertzen duten batzuk zaintza zertan? Bai, ze gutxi ulertzen duten edo ze gutxi ulertu nahi duten edo, ez? Bai, egia da zaintzarena izan dela, ez duk esan bezala, 2018-2019 urtetik greba haietan ere zaintza nik usteet egontzela nahiko erdigunean, baina, nolabait mugimendu feministak egin zuena izan zen, interpelazio bat jaso dugu gainera, ez? Zaintza kate global honetan ze posizio okupatzen dugun, ez? Eta hau ardura sartu barreko gaia da, gure kide feminista asko ze baldintzatan dauden, ez? Eta guazen honi urgentziazko neurri batzuekin erantzutea, ez? Eta guazen gaiari benetan heltzea, eta nik usteet orduztik 2018-2019 urteaetatik ibilbidea hori izan dela, ez? Gaia hartu, zeintzu dira gure aldarriak, zeintzu dira gure proposamenak, ze bide horri marraztu nahi dugun, mugimendu feministatik, ze mobilizazio, zeinekin ze aliantza berri, ze sektore zabaletara iritsi, eta hortara etorri da greba feminista orokorra, ez? Momentu batean mugimendu feministan erabakitzen dugu apostu oso potente bat egitea,
lehen aldiz greba feminista orokorra deitzea, ez? Horrek ekar zitzaken arrisku guztiekin, beldurretik ere, ez? Aiama, gizonak sartzera goaz, orain arte proposamen feministak izan diren horietan, ez? Nola azaldu, ze kokaleku eman, bueno, eta nik uste oso aberasgarria izan dela, eta bueno, ez da prozesuan utxune batzuk ere egon, ez? Eta artean gizonena, ez? Gizon batzuk nola ez diren sentitu oraindik ere interpelatuak gai honekin, ez? Nahiz eta gero egunean bertan, eguna oso pontea izan zen, oso ondo atera zen, nik esango nuke gizartearen sektore zabal bat atera zela kalera, ez? Ez zela izan soilik mugimendu feminista atera zela kalera, baizik eta bestelako eragile sozio-sindikalak ere bertan zeudela. Prozesuan bertan ere, esatea hasieratik sindikatuekin egon gera lanean, babestu dute greba feminista orokorra hau eta aliantza berriak egiteko aukera ere eman digu, ez? Eta nik uste lortu egula, ez? Helburuetako bat bazen gaia sozializatzea eta nolabait zaintza sistema publikoaren eta zaintzarako eskubide kolektiboaren aldarri hori mahai gainean jartzea eta ahalik eta gehien sozializatzea eta nik uste bide horretan urratsa handia eman dugula, ez? Hasieran, komunikabide batzuen boikot erabatekoa jaso eta gero, ez? Greba egunean argi gelditu zen, ezin izan zen foko mediatikotik atera gaia, ez? Sekulako arrakasta izan zuelako eta orain hauteskundea datozela eta azken 2 urtetan ere alderrietan eta legebiltzarrean zaintzaren gaia oso presente dagoen gai bat da, ez? Atzo bertan aurkeztu zuten zaintza ituna izango denaren 14 konpromisoz osatutako zera txosten hori, orduan, Bidean aurrera eta mahai gainean jarrita. Hori da. Helene Lopetegi, Bilgune Feminista, Gabon. Gabon. Aipatu dituzue, hainbat gako, labur galderatzeaz batzurekin natorkizu. Aipatu duzue, Albes auzia, La Manadaren dokumentalaren Netflixek badakar laster, estreinua datorren astean hain zuzen ere. Foko mediatikoan izan diren auziak dira, egiturazko indarkeria baten kasu soilak, baina esanguratsuak izan direnak, bai zigorri dagokienean, edota justizia sistemak zenola kudeatzen dituen kontu hauek, baita sozialki ere, ezta? Espainiar estatuan emakumeenganako sexu indarkeria ere nola ulertzen den, argiki ere utzi diguten auziak izan dira. Jone Goirizelaiak, hemen bertan esan zigun besteak beste, aipatu duzu justizia sistema edota zigor zaleak zigortzale ez dela, mugimendu feminista. Jone Goirizelaiak defendatzen zuen nolabaiteko euskal sistema propio hori behartzela, euskalduna eta feminista. Horren beharra ikusten duzue, irudikatzen duzue, gauza batzutan irudikatzen ez da erraza izaten? Bai, nik uste askotan, eta ez bakarri gai honetan, gai guztietan, zaintza sistema publikoa ari geranen ere, ari gara sistema propio bat Euskal Herriarentzat, eta nik uste justizia ari geranean ere, noski beharko genuke, Euskal justizia sistema propio bat, guk nahi egun moduan eraikitzeko justizia feminista hori, eta ez da gauza erresa hori. Horrendik ez gara estatu independiente bat, eta ez dakit horrek ere ekarriko luken guk nahiko genuken sistema hori, hori ez tabeatu beharko litzake. Baina, legoke batera gaizki Jone Goirizelaiak esan dakoa. Bat egiten duzu beraz, Jone Goirizelaiak adirazitakoekin. Esango nuke baietz. Bide horretan, aipatu duzu, independentzia edo eta autonomia, Guardia Zibilaren auziaren mahai gainean dugu, argi dago, edozein urrats eman da, izan kolore politiko batek ala bestek, zailtasunak aurkitzen direla. Edo nola ere, nahita ez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ganbera berrituko da, aipatu duzue atarikoan, feministagoa izango ote da, feminista ez dakit baina, feministagoa, behar premiazkoak, behar gorriak baditugu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emakumeok, garizuma garera sartuta, berriz ere, eskuimuturra, ultrakalotolizismoa, badator ere bueltan, haurdunaldi eteteko eskubidea, bada eskubide bat, beti zintzilik dabilena, beste lurraldeekin alderatuz hobe biziko gara, baina hori Osakidetzarekin ere esaten dut eta ez gaude konforme, auzi honekin ere baditugu premiazko behar batzuk, ganbera hau berritzen
ari begira, pixka bat egunera ekartzen, ze puntutan gauden? Bai, nik uste duten aldarri hori beti mai gainean egon behar dela, zen badakigu eskubideek atzera egiten duten momentuan beti emakumeen eskubideek egiten dutela atzera lehenengo, eta bueno, haurdunaldien etetarekin ere halaxe gertatzen da, eta garizimua datorrela, badakigu urtero ze pasatzen den, haurdunaldiak eteteko zentroen parean ze panorama edukitzen dugun, eta urten ere ez dugu gutxiago, espero. Orduan, bai, gure eskakizunak beti dira, eskubide horietan atzera pausorik ez, baizik eta aurrera pausoak ematea eta benetan bermatzea mugiezina izango den haurdunaldia eteteko eskubide bat, doakoa eta kalitatezkoa izango dena, eta modu seguru batean egin ahal izango dena, hori horretan ez dago atzera akaso ere, neurri eta babes gehiago beharko litzateke auzi horretan. Bestela badirudielako talka sozial badela, ultrakatoliko batzuk eta parean beste batzuk, ezta? Akaso, beste babes eta ardura bat hartu behar dute, instituzioek eta baita erakundek, geure enpresa publikoak direlako dio, besteak beste? Bai, nik uste baietz, beste babes bat eta nolabait marko bat nun ez duen zalantzan jarriko hori horrela izango dela, ez? Eta hori ezin dela mugitu, ez ezan eman dela gauza bat batzuek nahi dutena, baino baliteke beste norbait egongo balitz gobernuan mugituko dela berriro, ez? Nolabait, beste edozein lege bezala, ez? Atzera eta aurrera da bilen zerbait, ez? Markoa jar dezagun eta ez, hau ezingo da mugitu gobernua dela, izango dena, izango da, baino bat ala beste, ez da mugitu marko hori, ez? Eta bueno, gainera, ikusi ezakegu, ez? Beste lurraldetan ze panorama dauden. Argentinan oraintxe milei jarri dela gobernuan, lehenengo gauztako bat 3 urteko espetxe zigorra, haurdunaldiaren etetea, ez dakit zer, hortan ere guk egin ezakeguna da, elkartasun internazionalista eta borroka internazionalista, ez? Aurreko urtean adibidez, goratzen ez, Bilgunetik izan genuela aukera Teodora Vázquez izateko gurean, El Salvadorreko kide bat, hamenka urte pasa diruena espetxean haurdunaldi eteteagatik, ez? Eta, ikusita beste lurralde batzutan panorama zein den, ezin gara konformatu ez da ere esaten gu hobeto bizi gara, edo gu hobeto, baina batak ez du ez da zentzen. Bai, eta ez dugu ahaztuko, frankismo garaian zenbat eta zenbat emakume, mediku erizain, Martuteneko espetxean bertan izan ziren, auzi berberengatik. Tira, frankismoaz edo eta berriz ere frankismoaren itzala gertu dagoenean, auzi hauek ere lehen lehorrera datozela. Aipatu duzu markoa, zaintza sistemari dagokion markoa ere lehen gai bat da. Garbiña Aranbururi entzun diogun hauetan, esate baterako, baita oinarrizko soldata ere marko batean ezarri beharko litzatekela eta nolabait blindatu. Guztiak azkenan zerikusia dauka, prekarizatuenak eta eskubide edo soldata kaskarrenekin daudenak, hain zuzen ere, zaintza sistemaren zama gainean dutenak direla. Horrera ikusten duzue, agenda instituzionalean honek bestelako toki bat merezi duela. Grebarena ondo atera zen, aipatu duzu, zalantza puntu batzurekin, emaitza ona izan zen. Akaso, agenda instituzionalera ez da heldu, behar bezala? Bai, nik ustez behar bezala ez dela heldu oraindik, ez? Agendan badago eta lehen aipatu bezala ari dira hortaz hizketan alderdi ezberdinak, ez? Eta atzo aurkeztu zuten 14 konpromisoen itun hori horren adierazletako bat da, ez? Baina ez daude gero proposamen errealak baldintza horiek aldatzeko edo neurri horiek aldatzeko, ez? Orduan, zertaz ari gara hitz egiten? Ari gara hitz egiten benetan errealki emakume askoren lan baldintzak eta bizitzak hobetzeari begira, edo ari gara hitz egiten bakarriz marko teoriko bataz nun bilatu zakeguna adostasuna denon artean, baino gero ez baldin badira aldatzen neurriak ez dune zertarako balio, ez? Eta guri ez dugu balio esateak, saiatuko gera hobetzen edo impulsar, no seke edo ez, impulsar ez, behar dugu aldatu legea, behar dugu aldatu, behar ditugu aldatu emakume askoren lan baldintzak, ez? Orduan, guretzat agendan benetan egotea hori izango litzake. Neurri konkretuak eta plan konkretuak epe oso laburrean urgentziaz gauza batzuk aldatu ahal izateko. Beraz, azken galdera, eta ez da galdera trampa bat, eskakizun zehatzak, beraz, kronograma bat nahi dugu, agenda feministak egutegi zehatza beharko luke, ganbera berrian, hori izan daiteke, eskakizun bat, datozen hautagai berriei,
aipatuko dugu, lehen esan duzuen bezalaxe, ziurrenak hautagaiak gizonezkoak izango direla, jaun eta jabe, emakumezkoen hautagaitza horiek Ezker Konfederalak neko saltza duelako, beraz, ikusita ganbera zertan gera daiteken, Galiziako pixka batek gertakizunak ikusita, eskakizuna, izan daiteke, egutegi bat, agenda bat, ez da, galdera irikian dihoa. Agenda konkretu bat eta egutegi zehatz bat, ez? Guk abenduaren batean, ez, azaroaren 30-aren osteko egunean egin genuen adierazpenetan negoziaketa maila eskatzean, negoziaketa maila horretan ere hori bat zegoen guazen kalendarizatzea, ez, guazen egutegi batean jartzea, nola diseinatuko dugun, ez, nola hemen dauden aldarri guzti hauek betetzeko plan bat, nun herria entzuna izango den, ez? Guk ere hori esaten dugu, guk uste gu badukagula nahikoa zilegitasun, ez? Eta nahikoa jendarte zabalera iritsi gerala gure hitza kontuan hartzeko, ez? Orduan, bai, guazen egutegi bat adostea, nun ez dakizen batero errebisatuko den, benetan ari dela betetzen proposatutako hori, bestela 4 urte barru, egongo gara akaso gururok hementxe berritu dako elkarrizketa batean, eta hori adosteko, bilera bat egin barko litzateke, egin ez diren bilera izango dira, akaso, hitzordu bat, eskatzen duzu, akaso? Eskatzen dugu hitzordu bat berriz ere, ez dugulako jaso erantzunik, ez dugu jaso balio digun erantzunik, ez? Urkulluk ez dizu erantzun? Ez, jaso genuen erantzun bat, nolabait justizia, berdintasun eta gizarte zerbitzutako sailburuak erantzun bartzigula, ez da gertatu. Eta Nafarroan bideratu zuten INAIDA, dela Instituto Navarro de Igualdad, eta da, ez da erakunde batun gauzak aldatzeko eskumenek duena, ez nolabait pelota alde batetik bestera dabil, guna, hementxe esaten dugu, hitzordu bat, eta... Naroa, ikusten duzu, alegia, nik esango dizut erantzuna, kri, ez da? Hoi izan da, etxeko lanak Urkulluk eta Txibitek, Urkulluren ondorengoak eta Txibitek. Urkulluia junda erantzun batzuk utzi gabe, atzo esantzun ala ere, barkatu gaizki egindakoak, beraz, horri utxiko diogu. Hori da. Helene, agenda zariz zaretela, talaiak ere txostena atera du eta urte amaieran edo topaketa ditugu, baina nene bada, zenbat agenda dituzue? Leitzar, esote, bainat ez da izen badituzuen. Pixkat jarri guzu mai gainean zer datorkigun, bintzat urteari indarrez hasteko bada mugimendua eta. Bai, mugimendu feministaren barruan ikusten agenda nahiko beteta datorrela, ez? Bilgunerena propioki, aipatu bezala, ez? Bi urtero topaketak egiten ditugu, ez? Emakume hartzaren topaketa feministak deitzen duguna, dela 2 urte ospakizuna izan zen gehiago, 20. urte horrena zelako, oinaten izan ziren, eta demorazkar pasatzen da, eta ja 2 urte pasa direnez, Kontuatzeako 20 urte pasa dira eta 3 mai hontan gaude, Esate izut horre, baina, orduan gure izan beharren, akaso beste zerrekin ingo dugu topa, lehen esegi barkatu. Bai, eta, udazkenean egingo ditugu berriz ere topaketa horiek, Araba aldean izango dira, oraindik zehaztasun gehiagorik ez dugu, baina, Laister jungo gara aurrerapenak ematen, eta gero bestetik, mugimendu feministan, agenda betea, ez? Martxoak 8 orain dator, urtero bezala hiriburuetan eta herrietan mobilizazio pila bat egongo dira, martxoaren 30 ere hor dago, ez? Etxeko langileen eguna dela eta guazen ere egun horiek sektorekakoak agenda feministan benetan sartzera, mugimendu feministatik, mugimendu transfeministatik ere boiotopaketak hortxe daude, Leitzan izango direnak apirilaren 26-27 asteburu hortan. Udaberrian bakarrik handabil, entzun dezu, udaberrian. Hori da, azkenekoak duela 40 urte egin ziren, eta urten berriz ere ospatuko dira Leitzan, eta gero agenda ezaukate aurrean, baina beste gauza pila ditugula. Kainaren 28 ere etorriko da, eta segurazki egitarau pila bat. Badirela aspertzeko demorarik ez. Aspertzeko ez eta aldarrikatzeko oraindik mordotxoa. Beraz,
Ba, amaitzeko esan duzu, martxoak 8 ikusiko dugu, martxoak 8 ze ikusita nola dabilen pixka bat, elkarte mugimendu, sindikatu, ez dakit nik batasun gehiegi etorriko ote da martxoak 8, baina argi dagoena da kalera atera behar dugula, ez da berriz ere. Bai, hori da. Mugimendu feministan ikusteet nahiko espazio, hiriburuetan behintzat ez, eta herri askotan ere, espazioak martxoaren 8 antolatzeko nahiko anitzak direla, hiriburuetan ere sindikatuek bertan parte hartzen dute, nahiko eragile daude, nolabait badirela espazio historiko bat, zilegitasun badutenak, nolabait martxoak 8 antolatzeko, gero egia da, mugimendu feministaren barruan dauden desadostasunak medio, badaudela ere banaketak, badaudela ere bestelako egitasmo batzuk, eta ikusi beharko da horrek ze bide egiten duen, ez? Baina, esan dezakegu urtero bezala, egula martxoaren 4an prentsaurreko bat, mobilizazio nagusiak aurkeztuko direla, eta nolabait Euskal Herriko mugimendu feministaren txapela jartzen diogun mobilizazio horiek egongo direla, ez? Eta segurazki zaintzaren hildoari jarraipena emango zaio, nola ez? Azaroaren 30ko egun hori izan da logika osoa duelako, baina koiunturari erantzuten dioten bestelako gai batzuk ere ikutu beharko dira. Dena mahai gainean. Palestina, indarkeria, dena mahai gainean. Aspertzeko betarik ez daukagu, hori argi dago. Eta bukatzeko dagoeneko, Helene, eta badakizu beti txaskarriloren bat edo beste gustatzen zaigula, zutik emakumea, akaso ia ez da horrela, eta batzuk akaso oraindik ez dakizua bestiak, gaizki? Akaso hori gutxo jakingo duzu. Bai, horre ere, badago nahiko azaltza, zutik emakumeak, transak eta boierak kantatzen hasi geralako orain, eta nola ez, horrek ere sortu saltza mugimendu feminista barruan, orduan, adibili mobilizazioetan, segun zainen ondoan tokatzen zaizu, entzungo ez du letra bat edo beste, Bazpare letra ikasi eta aldaketak beti ondo datoz. Aurrera bidera goazen seinale. Helene Lopetegi zoragarri mila esker, hemen izateagatik, eta aurrera, zutik. Bai, hori da, mila esker zuei. Du bricolage, des mots croisés, des pieds du sport et aussi du soutien scolaire. Prépare l'apéro, amis, pizza, béca, à la nuit, la retraite, à 60 ans. 21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, deitu basue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Aurrera, beti aurrera. Habemos hauteskundeak. Sorpresa, apirilak 21. Nik pixu bat gainetik jendu dut. Dagoeneko ez diot galdetu behar gonbidatu guztiei etengabe. Noiz espero duzu, apirilak 21. Habemos hauteskundeak ekin. Laxe da bain aroa eta Helene Lopetegiri ez diozu galdetu behar izan, gauza zehatzetara, izan ere zer da jasan behar izan duguna. Urkulluk zer egin izan dugu, tira, tantaka, 007 bertsioan ere izan dugu azken garraiotan. Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari. Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot eta oraindik badaukagu asko egiteke eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik. Ez daukat datarik, ez ditut aurreratuko, buruan ez daukat. Akaso zuk ez? Atzean bazituzten oso argi dota jarrita. Gabon, Mirela Gorburu, jena azkue, ongi etorriak, mila esker. Azkenean badaukagu, zalantza kendu dugu, eta hemendik aurrera aguantatzera, ez? Propaganda guztia. Hasiko gara ja kanpainan, baina jada ofizialki, hasita ginelako, baina jada ofizialki, ez da, Miren? Bai, orain ja, oraingoan bai, gertatzen den eztabaida izatea programa, ez? Talde bakoitzak herri honi eskintzen dien
egitasmoari buruz, eta ez dian berriro ere hasten aurpegira botatzen garai bateko kontuak eta horrela, bueno, ikusiko dugu, benetan hitz egiten dugun herri honen beharrez eta betorkizuna nola marrazten dugun. Oiana, nola ikusten dugu lehenengo eguna dagoeneko data jarria? Bueno, nik uste dut denok hartu dugula, arindu hori, bagenekin etorri bertzuela eta egunak jartzeak eta gauzak pixka bat konkretatuz joateak laguntzen du, pixka bat nirenek aipatu duenaren aritik, ez? Orain ikusi egin beharko da, benetan heltzen dioten heldu behar zaion horri eta nik uste dut herritarrak zai dauden horri, ez? Mamiari eta gure bizitzak, gure egunerokoak erdigunean jartzen dituzten benetan hautagaiek, herritarrei benetan eragiten dieten gaiak jartzen dituzten erdigunean, eta horrek ematen duen jokua, pirilaren 5 okerrez naiz ez, abiatuko den kanpaina horretan, pixkat, horren zai. Azken txampako hori. Izan ere, askok esan dugu, ez da, azken hauteskundei begira, pixkat bronkoak edo izan ziren esan dezagun hauteskunde horiek, pixkat mokoka bata besteari, hitz egin beharrean, azken finean, hori, esaten duguna, hiritarrei interesatzen zaizkion gauzak, inkesta guztietan ateratzen dira, ez da, osasun arloa, lan arloa, zaintza, beste eta hezkuntza, badira, gai oso lodiak, mahai gainean ditugunak eta interesa handikoak. Oiei, heldu beharrean, ez ote dira sartuko berriz ere bronkismo horretan, Miren? Bai, ez dezagun ahaztu, azken hauteskunde autonomikoak izan zirela maskarilakin egin zian nahiek, ez? Osea, uztailaren erdian inork ulertzen ez zuena, nola liteke hauteskundeak deitzea ezin dugunean iaia elkarrekin egon, eta bueno, egoera harretan. Eta egoera harretan gizarteak oso ondo ikusi zuen zeintzuk ziren lehentasunezko arloak, ez? Osasuna, zaintza, gure gazteekin zer egin etxean genituelako etxetik ikasten, ez da gizte, oso ondo markatu ziren zeintzuk ziren lehentasunak eta 4 urte hauetan, 4 urte eskas aurreratu egin dituelako hauetan, erantzunek eman zaizkio premioiei. Guretzako gizarteak definitu zituen lehentasun horiei eman zaio irten bide bat horren inguruan hitz egingo dugu, edo berriz ere jarriko gera zu gehiago eta zu etzeunden eta horrelakotan. Ikusi beharko da, hori ikusi beharko dugu, ikusi dugunak dira Galizako hauteskundeen emaitzak eta berriz ere gehiengo absolutoa irabazi du Alderdi Popularrak, ikusi dugu Benegaren izugarrizko igoera eta gero ikusi dugu izugarrizko kataklismoa, ezker aldetik ez elkarrekin, bai elkarrekin eta esaten danez, Galizakoa oinarri txiki bat izan daiteke edo adibide txiki bat EAen izan daiteken estropizioari begira, Oianean. Bai, gertatzen badira ez, halako patroi batzuk eta errepikatu hori dira. Ikusteko dago, egia da, oraingo honetan, alderdi nagusienetan aldaketa handia datozela, hautagai berria datozela, eta ikusi beharko da beste tonu bat hartzen duen eztabaidak ere, eta horren baitan izango da baita ere gero herriaren erantzuna, ez? Askotan, halakotan gero, zama boza ematen dugun ongan jartzen da, eta badaukagu, baina aukera gehiegi ere askotan ez dizkiguten baten gauzetan benetan sinesteko eta aldaketa sakonetan egiteko beraiek ere egiten ez dutelako, ez? Lehen aipatzen zenuen, azken hauteskundeak mokoka batean, azkenak eta zeinez, denak dira, ez? Gainera, dena lotuta dagoelako, ez? Aipatzen genuen hautagaiak berriz ere gizonak, pitilin festa esaten zenuen, ezin hobeto esan da, ez? Horrek badu, ez? Atzetik beste fondo bat, beste ondo bat, esango du, gauzak egiteko modu bat, gauzak ulertzeko modu bat, eta irtenbideak bilatzerako garaian ere bai. Arazoa, nik uste dut, egiturazkoa dela gauza guztietan eta honetan ere bai. Eta alde horretatik, izenak aldatzea bakarrik ez da nahiko, ez? Egiteko moduak ere aldatu behar dira, eta hortik etorri behar du, nik uste dut, politika gintzaren aldaketa, nik uste dut, eta hortik datorrela baita ere urruntze handi bat, ez? Ikusten dena baita ere herritarxea eta politikaren artean dagoen arrakala, ez? Askotan, gero eta zabalagoa delako, eta hortik etorri behar du aldaketa, eta horrek ekarriko du gero benetan, bozetan ere, bestelako emaitzat ekarri edo ez, nik uste.
Aizue, pixka bat zirikatze aldera, ez da gogoko dudalako. Hor, ez duzu ikusten, badirela elementu nahiko bizarroak gero eta gehiago dituguna egia da, eta aipatzen duzu hauteskunde bronkoak, baina ez dakit, nahiko klasikoak izan dira, ez? Azken hamarkadak, frankismo ondoreneko transizioa, ez? Pixka bat alderdien sistema, beste estatu ustez demokratikoak kopiatzen, beti ere errege militar bat jaun eta jabe izaten, edo nola ere, aizue, niri digan egin zaizkian kontu batzuk badaude. Zergatik atzeratu ditu, edo zergatik atzeratu den beste batetik dataren kontu hau Urkulluk, erabat berezi izan da, noren urteguna da ba. Ia da Iñaki Iriondok garan duela hilabete batzuk aurreratzen zuela, apirilaren 21, esamesa hain handia zen Urkulluk berak nolabaiteko umore ukitu eman behar izan ziola, azken asteetan boz populi bazen, data bazetorrela, baina ez dakit egun hauetan larrialdi egoera bat izan duela lehendakariak, ondoren ikusi dugu Arriola jauna Donostiako metroaren lotune inauguratzen, Aitor Esteban Madrilen esanaz PNV izatzen ari dela BNG, beste batzuk bezalaxe, provokatzen ari dira esaten Euskal Herria Bildu ere Eusko Alderdi Jeltzalearen estilokoa nahi dela, ez dakit, ez daude nobedade batzuk hemen, ez dituzu ikusten ez dakit, hauteskunde hauetan, eta hori, aitatzeke utzi gabe, Ezker Konfederala, hautagaitza, emakumezko hautagaitza dituen bakarra, kanpo gara daitekela ganbera honetan. Nik uste dut hemen berrikuntza batzuk badatozela, ez dakit, zenbaterainoko aldaketak eta PNV-ren hegemonia aldatu araziko dutenak. Bai, kontua da, aldaketa horiek izango diren itxurazkoak, ez? Makillajea izango den edo aldaketa sakonak izango diren. Nik bai ikusten dutena da, hemengo hauteskundeak Espainiako partidoek ez dituztela erabiliko plebiscitizio bat. Ez dute joko horretan sartu nahiko galtzeko asko dutelako, ez? Galizian PPek gehiengo osoa izan du azkeneko hamarkadetan eta hori zeukan jokoan eta, garaile atera da, baina interesatu egiten zitzaion. Hor bat zegoen, PP indartsu dago eta PSOE ahula dago irudikatzeko borondate bat. Hemen uste dut estatuko partidoei etzaiela interesatzen joko horretan sartzea. Hemen zentratuago egongo gerala gurean, eta gurean zentratuago egote horrek, oraindik ere tarte gutxiago utziko dietela ezkerreko abertzale ez diren aukera hoiei. Ezkerrak joera du. Zatitzea, ezkerrak joera du ni inor bainan koherenteagoa naiz eta zuek etzerate eta horretan, eta horrek beti ditu arriskoak, Galizian ikusi da, nik beti defenditu dut Estatu Espainiarrean nahiko nukela PSOE-ren ezkerrera dagoen herritar horrek edukitzea ordezkatu egotea parlamentuetan, hemen uste dut egoera beste bat dela, eta Galiziaren antzekoa dela. Hemen ezkerreko persona batek argi eduki behar du ezkerreko politikak zein sustatzen dituen eta zein dituen aukera aurrera eramateko. Eta horrek, estatuko alderdi hoiei tartea oraindik ere txikiagoa uzten die, Galizian gertatu den bezala, ez? Ezkerreko ez independentistek ere BNG-ari luzatu diote bozka, bazekitelako hori eraginkorragoa zela euren nahietarako. Ikusten ditugu hemen, azken inkestak atera direnak eta ikusten da lehia estua izango dela, naiz eta aurre ikusi dagoeneko Eusko Alderdi Jeltzaleak alderdi sozialistarekin gobernua osatuko duela eta Pradales izango dela printzipioz lehendakari dirudienez edo beraiek bertan esaten dutenez, baina inkesta horietan ikusten da mailakatuak daudela bi alderdi nagusiak, bai Jeltzaleak bai Bildu, eta atentzioa deitzen du ere bai bi hautagaien artean, kasu honetan Otxandianok nota hobea ateratzea Pradalesek baino, uste esaten dutenez lehenengo aldia da horrelakoat gertatzen denean, gainera gehien bat biak ez ezagunak izan direla orain arte. Bai, ez ezagunak bai, baina behar bada bai ahots gehiago izan duela, ahots publiko gehiago Otxandiano izan du ez. Bere esparruan gutxienez ezagunagoa zen. Behar bada Pradales ez horren beste, ezta? Nik uste dut alderdi jeltzalearen barruan ere, bai, elitean ezaguna izango zen, baina oinarrian ez horren beste. Nik uste dut Otxandianok bazuela hor bide bat
eginda, baina bai oso interesgarria dator alde horretatik, eta sekulako nik uste dut aukera dela, eta nik uste dut badela pizgarri bat baita ere, ez? Pixkat kanpaina hau jarraitu behar dugunontzat, eta pentsatzen dut herritarren ikuspegitik ere bai, ez, benetan ikusten delako, ez, badagoela, egon daitekeela hor benetako eztabaida bat, eta aukera bat aldaketarako, ez, naiz eta, gero matematikak hor dauden, inertzia batzuk ere hor dauden, eta zuk esan bezala ziurrenik PSek eta EAJak bat egingo dute, eta EAJako hautagaiak izango ditu aukera gehienez, baina, izango du mamia, ez? Eztabaidak eta gerora ere, ez da gauza bera, ez? Zenbakiak nola banatzen diren azken batean, horrek ere izango du bere eragina, eta, nik uste dut, espero dut horrek ekarreko duela baitaren motivazio bat, ez da? Bozka ematerako garaian. Abstentzioaz ere hori da, hitz egin dezagun, ez da, edo etzingo da, edo gazteen bozka hori, edo ez hain gazteenak, holako gauzatxoak. Beraz, ikusten joango gara, baina ene bada ene. Aurretikan data festa izan badugu, orain aprilaren 21 arte, nazkatuko zaituztegu onaino hauteskundeen gaiarekin. Baina oraintxe neskak Helene Lopetegirekin izan gara, eta bilgunetikan hainbat irakurketa egin dizkigu, ez da, baina gure galdera da. Eta nun geratzen da feminismoa agenda berri honetan? Et du bricolage, les mots croisés, les pieds du sport et aussi du soutien scolaire. C'est pas l'apéro, amis, pizza, béca, à la nuit, la retraite, à 60 ans. Soinu banda honekin martxosa gatoz, bai izan ere ez da gutxorako eta ipurdia mugitu ezean, beste 4 urte, ganbera aspergarri batean ez, edo bai. Bueno, ezakit, feministagoa izango ote da ganbera berri hau Helene Lopetegiri galdetu diogu, naroak ondo aipatu duen eran. Aizue, urte honi begira balantzea egiteko tartea ere hartzea beti da osasuntsua, talaia feministak aurrenekoz atera du txosten hori. Kezkatzeko arrazoiak badauzkagu, egia da, beste herrialde batzurekin alderatuta hobe gaudela, Osakidetza ere hobe omen da, beste batzurekin alderatuta, baina ez da nahikoa, ez da gauza bera, erraz ulertzen da honela. Talaia feministak hortarako atera du dosierra, izango du bere zabalpena, baina lehen lerroburu batzuk bai argi, aurrera ez gara egiten askoari eta atzera egiteko arrisku handia dugu aurrean feministok, emakumeok, oinarrizko eskubideak diren horiek ustez betiko ditugunak, kinkalarrian egon daitezke? Alde batetik, ongizatearen privatizazio prozesu argi batean murgilduta gaudela, gure bizitzak guztiz daudela merkantilizatuak eta familiarizatuak, eta beraz horren aurrean alternatibak ere ikitzeko bidea ere hortik doala, hau da desfamiliarizaziotik eta desmerkantilizaziotik. Beste alde batetik, krisi klimatikoa ez dela abstraktuan gertatzen ari den zerbait, baizik eta hemen eta orain eraginak dituena. Baina, txamponaren beste aldean edo badagoela erresistentziak eta alternatibak artikulatzeko indarra, greba feminista orokor batetik gatoz. Mugimendu feministak erakutsi du bai sujetu ezberdinen, bai borroka ezberdinen arteko artikulazioak egiteko gai dela, konfluentzia espazioak eraiki dira 2023an, eta zentzu horretan ere borrokarako grinez eta esperantzaz ere bai. Azken hitzoiek ez da zein darra borrokarako grina eta esperantza, ze bi gauza bateratuak joan berdirenak eta ezinbestekoak goiene. Bai, grina eta gogoa behar direlako, ez? Borroka hau aspalditi dator eta luzerako daukagulako, ez da? Tira, gustatu zait azkenengo hitzartze hori, ez? Positiboan pentsatzearena eta egia da, ez? Konfluentzia gune horiena eta egindakoa balorean jarri behar da.
baina asko dago egiteko, lehen aipatzen genuena, ez? Egiturazko arazo potoloena behar bada daukagulako, ez da? Eta alde horretatik neurriak hartzen joan behar dugulako, eta datorren gobernu hau feministagoa izango da. Bueno, feminista ez da izango hori, seguru, feministagoa, espero dezagun. Hasi zara esaten positibotik eta baikortasunetik, baina oianak bota digu, ez da izango. Ez da izango, feminista, ez du itxurarik, ez du itxurarik. Egia, ez du. Feministagoa, izango, baina izango da gure borrokaren ondorioz, ez zerutik etorreko zaigulako, ez. Seguru asko, hauteskundeak irabaziko dituztenek. Hortaz, ezin dugu etxi, ezin dugu tentsio horretan mantendu beharra dago, presio sozial horrekin mantendu beharra dago, kalean, etxean eta dagokion leku guztietan. Eta, aipatzen zuen, ez da, elkarrizketan, bilera eskatu dut eta zai daude, behar bada, bilera horren eskean ere, denok jarri behar dugu indarra, ez? Erdigunera ekarri beharra dago, hau ez da onargarria eta benetako, ez dakit, herri bezala aurrera egin nahi badugu, uste dut eman behar den lehenengo urratsa alor honetan dela, eta erdigunean jarri beharreko gai nagusia da, ze berdintasuna, gure eskubideak, zaintza, hori baino gauza oinarrizkoagorik gure egunerokotasunean ez dago. Eta hori aldatzen baldin bada, ziur asko, beste albotik, beste gauza asko ere aldatzea lortuko genuke. Ez esan nahi nuen, ezinbestean feministagoa izango da, legebiltzarra, gobernua ezinbestean ez zaielako beste erremediori geratzen. Lehengo astean, aipatzen genuen... Oiena, beti miren da asko ze baikorragoa maio hontan gauden denok, baina... Beste gauza batzuen artean, 74ean sortu nintzalako eta nertarrelako beste garai batzuetatik eta ezagutu ditudalako aurreko legebiltzarrak. Lehengo astean esaten legebiltzarra sortu zenean, pentsa ezina zen, gehiengo oso batek translegea moduko bat onartzea. Eta hori noski egin dutela herrieragileek egin dutela bultzatuz, batzuek agian ikusten zutelako hori bidea zela eta besteei ezaielako beste erremediorik geratzen, oso itxusia baita gaur egun feminista ez zarela esatea. Eta horretan presio sozialak izugarrizko eragina izan du. Baina gaur egun edozein alderdiko kanpaina buruak ez lioke onartuko bere hautagai bati esaten ez feminismoak ez du tokirik edorla ez baldin bada Voxekoa. Orduan, PP-koak ere, ez dute bai gu feministak era, baina ez feminaziak beste diskurso bat dute. Gaur egun gobernatzeko borondatea duen edozein alderdik bere burua feministatzat saldu behar du, eta horrek ezinbestean politika feministagoak jartzea. Gero da, feminismoaren ze irakurketa egiten duten, ez da? Hori esan nahi du, oraindikan bidea handia dela, oraindikan ez dagoela ezer egiteko, beti esaten dugu eskubideak lortzen direnean, beti jarri behar diala ziurtaz, egoera hori atzera ezina dela ziurtatzeko neurriak, ez? Eta orduan, zalantzai gabe, hurrengo legebiltzarra askoz ere feministagoa izango da, azkeneko aurrekoak baina gehiago izan den bezala ezinbestean eta hori bada gure garaipen bat eta hala bizi behar dugu eta oraindik asko dugu egiteko. Horra kaso, proposamen konkretuak egin genitzake, mai honetatik bertatik, zergatik ez, hemen bakoitzak bere markoa ezartzen duelako, etxeko kuadro baldin bada ere, mikroirekia, akaso, legebiltzarrak entzun behar ote ditu zenbait kontu, zegia da, bozeramaile bat hautatzea mugimendu feministakoak gauzak nola den ikusita, lan zaila litzateke urte beharko genituzke akaso. Legebiltzarrak entzun beharko luke emakumeon ahotsa, zuzenean behar bada, eta eskakizun zehatzak bertara eraman agenda batean sartuak izateko, ze entzun diogo lehen Lopetegiri, ezta? Greba feministaren deitzaileek eskakizunak egin zituzen, enplazamenduak hitzordu horiek ez dira gauzatu, ez Txibiteren aldetik, ez Urkulluren gobernuaren aldetik. Tira, Mirenen aritik konforme, balorazio positibo hori egin beharra dago, ez dago zalantzarik, arriskua da atzera egitea, ezta? Uste dut hor dagoela mugarria, atzera ezin da egin, eta aurrera egiteko ibilbide horria zein den. Akaso ibilbide hori adostu beharra dago, mapa hori adostu beharra dago, eta agian martxoak 8 honi begira, behar hori mahai gainean izango dugu emakumeok eta oro har gizarteak berak, ezta?
Eta martxoak 8 ere, ez dutik emakumea nola bestun, noski. Hori esan eta gero, pentsatzen ari nintzen, baina ni asko gustatu zaizutik emakumea transak eta bolerak. Nik hortik jarraituko dut. Baina orain beste gai bati eutsiz ere, orain hauteskunde datak baditugu, baina esan dugun moduan, hainbat gauza zintzilik geratu dira. Besteak beste Tolosakoa azalduko ote da, hitz egingo ote da gehiago, edo ahaztua geratuko da dagoeneko, lehenengo hitzak esan dira, baina ez azalpen gehiagirekin. Bai, Tolosa, inauteriak, zoritxarrez, kasu honetan ere ikusten duzu zehar lerroak etengabekoak direla, orain hamarkada batzuk, grisek egindako triskantzak, ertzaintzak egingo ote ditu berriz ere, foamezko pilotak egia da, estedente dezente daukala jaurlaritzako, kerrez bagara, ez dakit zenbat milak kartutxo erosi dituelako Erkorekak legegintzaldi honetan, ez dakit noiz erabiltzeko asmoz, akaso, Gerra Zibilaren atarian, ez dakit, ultraeskuinari, foam pilotak jaurtitzeko, ez dakit, edota sionistak, ez dakit, Euskal Herrien baditzera. Badatoz, Altsasuko momotxorren ondorioz aukera oso posiblea da. Tira, iragarki hauek alde batera utzita, Tolosara atzera itzuliko gara. Zein da uzia, orain, Erkorekak hasiera batean, labeteko bazuenalako jarrera irekia, bazirudien honezkero erretiroa jada hartuko duelako, ez dakit, jarrera enrollatua, bazuela Erkorekak gertatutako argituko dugu, nork jaurti, besteak Kabaka Sauzian gertatu etzena, tira, badirudi orain bersio aldaketa bat gertatu dela, eta jakin dakien gauza bakarra omen da, Xuar gaztea hartatu dizuela ertzainak. Ertzainek lagundu egin ziotela, zauritu egin zutela, hori berak ez dakiela. Gauza da ikerketa hau, argipen hauek nork ekarriko ote ditu. Ertzaintzak ikertuko du ertzaintza? Bere burua ikertuko du, epaile batek egin behar du, Kabaka Sauziko irakaspenak oinarri hartuta, naiz irratian egunotan entzun ditugu, bai Xuarren senideak, baita Jone Guirizelaia abokatu ere, erretiro hartzeko asmoa zuen honek ere, baina uste dut hain erraz ez duzula izango, Jone. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek korrika hasi zirela. Eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zikola golpe batek eman ziola, sentitu zula golpe bat begian da sekor hori zala lurre. Lurrean zeola laguntza eskia zitala, antzebilen beste gazte batek altxazula lurretikan, eta bere lagunak ere beakintzo dela. Altxa zutela, zila bat, banko baten eseri zutela, eta seitu ambulantzira eta etxera hil. Ertzainak deitu zigula guri, goizian, esan ez, galdezka berzen museoan beha galdetu ziguten, beraiek kontatzen digute, liskar batengatik hasten dela, eta batematek erabakitzen dula, etako batek kargatzea zala hobena. Baina gure aldetik harri-harri irutzete digut Tolosako inautoriak ezautzen baituzu gertuz, zenbat jende maiten da igande gauean eta horrako erabaki bat hartzea harri-harri irutzete digu. Atzo komunikabidetan eta hainbat komunikabidetan ateratzetan liskar baten ondorioz gure zenidea dagoela golpe batekin eta argi utzi nahi dugu gure aldetikan eta liskarren ez zeudela beraiek. Handi pasatze ziala, Tolosako inauriteritan jende guztialeko guztietan ibiltzen dela eta etzeola beha liskarrean. Osea, zala antzebilen pertsona bat. Eta nik ustete beraiek ere garbi dakatela hori. Esaten dute ikerketa egingo dutela. Baina ikerketa egingo dutela atestatu bat egiteko epaitegiria eramateko. Eta hori da ni justo esan dodana, ez? Ze garrantzia dekien ikertzen diren gauzak, nola ikertzen diren eta nola batzen diren probak. Eta atestatua zuk egin alduzu, benetan nola gertatu ziren gauzak argitzeko, edo egin alduzu leporatzeko ez dakin hori ez dakizer, edo kentzeko ez dakin hori erresponsabilidadea. Eta nik uste dut, hori hor dago gakoa, ez, atestatuarekin eta ikerketa horrekin, ez dut uste bukaeraino eta nola gertatu ziren gauzak
ikusi ahal izango dugun. Nire ustetan asko hobeto epaileak esaten badu zer egin behar dan, nola egin behar dan, akusazio partikularen laguntzarekin eta fiskaliaren laguntzarekin. Abokatuaren laguntzarekin eta fiskaliaren laguntzarekin ez da, esan dugu zenbat gauza oraindik hitz egiteko eta kaso ezagik non geratuko diren Miran. Bai, eta ze gogorra den entzutea Erkoreka bat esanaz ertzaintzak hartatu zuen gazte hau, baina inon ez da ageri zauritu zutenik. Ertzaintzak seguruna bere txostenean ez dulako jarri gazte horreri burura tiro eman genio, baina ez dezagun ahaztu komisaldegietan autolesionatzen omen ziren hoiek ere Guardia Zibilak hartatzen zituela. Azkenean agertzen ziren bere burua hirugarren pisutik botatzen zuten haiek aurkitzen zituen Guardia Zibilak. Orduan, herri honek asko sufritu du eta biktimekin ezin da jolastu. Eta kasu honetan biktima bat daukagu, bezea, uinauteri batzuetara joan zen gaztetxo bati izugarrizko putada egin zaio. Eta ezin da horrelakorik esan, iruditzen zait oso gogorra. Bestalde, zeinek ikertu behar duen, zertara ohituta gauden herri honetan, guzti horiek bai. Eta gero planteatu behar da berriz ere polizia eredua. Zer egiten du modu horretara kargatzen polizia batek horrelako egoera jaigiroko horrelako jendetza dagoen toki batean. Hemen daude gauza asko aztertu beharrak. Baina ezer baino lehenago biktima horri zortzaion errespetua. Batzutan esaten da, ez da, hobeto batzutan esan baino isilik geratzea, zuk esan duzun bezala, Erkorekak botatakoak larri xamarra dira, denok dakigu txosten medikoa dauka, denok dakigu foan bala baten ondorioz daukala zauria mutil horrek, denok dakigu mutil horrek gertatu zaiona. Ondorioz, eta gainera lehengo astean ere egun ginen hitz egiten zenbat milaka foan bala erosita dauden, ondorioz ikusita zer erabilpen daukan, beldur pixkat ematen du. Oiana, honen arira aurrera egingo du honek, edo bertan bera geratuko da beste, hainbeste eta hainbeste izan ditugun bezala? Arrisku galanta, ez nuke nahi, ez dakit. Nork ikertuko, hor dago koska, ez? Garbi dago, Erkorekaren azken hitzauek ikusita, ertzaintzak bere baitan ikerketa abiatzeko asmo handirik ez zaio nabari ertzaintzari. Ikusten ez dakidana da, beste bide batetatik, epaitegietatik eta joko den beharko luke. Mirenek esan duen bezala, ez? Badakigulako, nondik gatozen, zenbat min eragin duten horrelako jokabideek gure herrian eta horrekin bukatzeko modu bakarra hori delako, ez? Aztertu zer gertatu den ikertu eta hartu beharreko neurri guztiak hartu. Eta polizia ereduarena. Nik uste dut hori badela beste meloi handi bat, ez? Esku artean daukaguna eta ireki beharrekoa alde guztietatik baita ere landu behar duguna, ez? Egia da herri honetako zati handi batek ez duela bere sentitu, ez, polizia hori, neurri handi batean, eta ekintza batzuk ikusita ulergarria. Are gutxiago, ez da, seguru. Baina garbi dagoena da, polizia bat izan behar baldin badugu, horretan ere pentsatu behar dugula, ez, ze polizia mota izan nahi dugun, ze eredu eta oinarritzen nahi dugun, nik uste dut garbi dagoena da, babestu behar zaituen horrek ezin zaituela. Ezin zaituela erasotu. Hori oinarrizko printzipioa da. Eta halakorik gertatuta, ezin dena onartu inondik inora arduradun nagusiak beste aldera begiratzea. Eta ze zentzu dute hitz horiek, ez? Baita ere batek pentsatzen du, ez? Erkorekaren zer lotsa gutxi eta zertarako, ez? Askotan esaten zuen isiliko betu zaude, hainbat hobe zaude, ze ekartzen dio, ez? Edo baita ere beldurra ematen du, ze impunitatea, ez? Hori bota eta lasai asko joan daiteke bere etxera, eta ingurukoek ere, ez dakit, ez der esango diote, niri astakeria bat iruditzen zait. Ez dakit, eta da izugarrizko errespetu falta biktimarekiko, baina baita beste guztiokiko ere bai, ez? Ez dakit, aurpegira barra egitea da. Ze ipuin hori ez du sinesten, ez da aurrezkuntzako hor batek ere, izut. Hori da kontu ez da sinesgarria gainera. Ez da sinesgarria, baina botatzen du halako patxadarekin eta
eta itxuraz ez da zer pasatzen ez da ere. Bueno, bai, gu hemen ari gara, egurra eman nahi, baina ez dakit gure egurra noraino iritsiko den, ez? Eta horrek ematen du, baita ere ez, ez dakit, amorru puntu bat, eta ez dakit, bai, etxipen puntu bat baita ere ez, hasiera batean gertatu zenean, bazirudien ez, mugimendu pixka bat egongo zela, beste, eta argibideak eta eskatuko zirela, baina deskafeinatuz doa, ez? Egunak aurrera joan ala, deskafeinatuz doa, eta orain gainera, etorri zaie goxokia, edo ekarri dute, ez? Goxokia, hauteskundeena, eta nola azukrek askorra uretan desagertzen den, arrisku handia, hau ere, horretan geratzeko, eta beste pertsona baten bizitza erdibituta, familia batena, eta ez pertsona hori bakarrikan, ez? Esan nahi duzut, edozein gazte, edo ezain gazte, festa giroan herrian dabilenak, esan nahi dut. Normalean gurasoek... Diten konotazioak asko dira. Normalean gurasoek bere seme alaba adoleszentei etxetik ateratzerakoan ez dioten esaten gauza bat gehitu behar diote, esaten dute eraman kondoiak, etzazula beste baten edalontzitik edan bada ez bada, norbaitekin itzuli etxera, eta orain esan behar diote, kontu zertzaintzago inguruan baldin badago, ez alkoholemia kontrolagatik bakarrik. Ez da broma, hori horrela da. Eskafandra batekin, ez, orduan, zerako dira, zera. Edo nola ere, analizian herrizaingo saila, segurtasun saila, izan du garapena. Ertzaintza jatorrean ere, polizia baino ertzaintza antifasista, ote zen sortzez, gerra garaian... 36an. Zenbat etxetako aitona monek euren garaian senide bat zuten ertzain, guk aitona genuen, baina asko, eta ondorenean zen olako errepresioa jasan, ezta? Gauza da, ze ibilbide egin dugun, eta gaur egun polizia, kontzeptua darabilgula, eta horrek zer duen bere baitan edukiari dagokionean. Edo nola ere, sail baten menpean dago, segurtasun saila, herrizaingo saila ere izan zen, izen ezberdinak izan ditu argi, hauteskundak tartan egonda, akaso ikerketa hau beste kolore bateko hautagai edo sailburu bati gainean eror dakiokelako, tira beraz, polizia ereduari dagokionean, Arnaldotegi egunotan neko ausart entzun dugu, kasik galdetzen zuen, nor dago prest, ez? Zeinek nahi du izan ertzain? Tira, horre bada melo interesgarri bat, eta gizarteak berak hausnarketa eta implikazio bat izan beharko du. Ezta, egia da, Suarren kasua beretan lazgarri izan dela, zauritu gehiago izan dira, egunotan jakin da beste bi lagunek zauriak izan dituzela, jakinarazi dutela, beraz, baliteke gehiago izatea, eta ez dela argituko nork jaurti dituen foan pilota horiek zehazki, Kabakasa guztian zoritxarrez alaxe gertatu zelako. Edo nola ere, argi dago, epaitegiak bere ardura hartu behar duela, eta ikusi ere zenolako jarrepena duen, baina berriz diot, zein izango te da hurrengo sailburua, nola jokatuko te ditu kartak, gainean uzten dizuet, neskak. Ertzain ezakit, baina barne sailburu ere zalantza ez da, zeinek nahiko duen. Izan, bega bota, apagairik badaukagu. Emakumea izango dela. Bueno, izan dira ez da, aurrez? Barne saila... Bai. Deredia, sailburua, aritu zen, estrainekoz esan dezagoa. Eta egia da aurrekaririk ez duela, ez dakit, hautagaiak okurritzen zaizue, alderdi politikoetatik haratago joan da. Norbait ikusten duzu ez dakit, Garbine Biurrun bat, edota ez dakit... Behar bada bai emango lioke Garbine Biurrun batek, uste dut ez liokela bat ere tentatuko justu sail horretan izatea. Erronka baina hor izan daiteke ez, persona bat emango diona gizarte izaera bat eta ez hainbeste miren, zein gozen ukezu barne sailburutza batekin? Behar bada erratza atera eta astindu. Iruditzen zait, batzuei utzi zaiela fascismoa bertaraino sartzen, sartzen utzi zuten haiek pentsatzen ere zuten neurri bateraino. Ertzaintzak ikusi genuen lehengo udan turra aurretikako jarrera haiek, ertzaintza legebiltzarraren atean, Eusko Jaurlaritzaren atean oldartuta, uste dut fasismoa barru-barrura sartuta dagoela, horregatik esaten dutenean polizia eredua berpentsatu behar dela, berpentsatzen eta berdisinatzen den bitartean garbiketa handi bat egin behar dela.
Oiana, zuri ez dizut galdetuko, ze esan dezu dagoeneko hori inorrek ez du nahi. Beraz, zergatik galdetu, Oiana, ez nau gehiago. Bueno, bestela udalgintzan utz daiteke auzia, esan nahi dut, eta beste nola baiteko antolakunde bat, ez? Herri-zerrikoa, esan nahi dut. Hori ere berpentsatu beharra dago. Polizia eredu... Udaltzainena, ez? Osea, garai batean, udaltzaina, zuk etxea gelditzen zinean... Hori aurreko baten ere aipatu zen, miren. Baina giltza galtzen zenituen nion, udaltzainai eskatzen zenion laguntza, eta laguntza ez zutera atia irekitzen. Eguen giltza emango zenioke? Udaltzainari, nire herrikoari baizetik ez zaitu. Gertatzen dena, miren, milioi bat biztan lehituen hiri batean, giltzez haratago, beste arazo egunerokoak, bestelako kontu batzuk ere ekartzen ditu. Bai, baina normalean udaltzaingoak... Bueno, aguazaiak kaleka. Bai, claro, udaltzainak berez, bere eskumena ez den edoztartarako ertzaintzaren bulegora bidaltzen zaitu. Oso ondo banatuta dituzte euren ardurak. Baina udaltzaina pasada izatetik, arazo bat zenuenean laguntza ez dizun, herriko bueltaka zebilena eta derrepente pintxazo eta ikusten zizuten gurpila aldatzen eta hurbiltzen zen, izatera kontrolerako beste eragile bat, non behartuta dagon, baita euren borondaten kontra ere pistola eramaten. Erizaingo zaila deszentralizatuta. Adibidez. Jakin ezazu, hemendik aurrera, lengua astekoa aintzat hartuta eta gaurkoa, isun gehiago izango dituzula. Hemendik aurrera, hori ere... Gehiago izan barko dituzet, ez ditut izaten, gutxiko ezin dut eduki. Eske perfektua ezin da izan, bai, miren daukagu. Bidasoa... bueltan di joanean abisatuko zaituzte. Bai, bidasoa aldetik. Baina, bueno, aurrera egin behar dugu, izan ere baditugu hainbat gai, oraindik hizketa gai. Barkatu. Ez dugu aipatu Tolosako eskopeteroena, titularra Guardia Zibilaren kuartelilora joan barko dutela baimen ateratzera. Hori da, San Juanetan eskopeta eritiro eman nahi duenak, lehenengo kuartaletik pasa behar duela. Bueno, jaietan eskopetak erabiltzera ohituta dagoen herri bateko esperientzia kontatzera noa. Gu Jaizkibel konpainian aspaldi erabaki genuen egitazko eskopetarik ez genuela onartuko gure zean. Bada, ordua, gauza bada festa giroa, ohitura, mantendu, eta horrela, baina bada ordua festa giroetatik arma guztiak aldentzeko. Baita jaietarako erabiltzen direnak ere. Arma kanpora, hortxe, azken hitza. Eta esan dudan, bezala, hortxe, ekin doktorea gurekin. Y la autoridad que hay competente, militar por supuesto, será la que determine qué es lo que va a hacer. Eta bai, denok lurrera, Matrix eran. Bai, gaur asteburu honetan egun berezia, 23 F. Zenbaitzuk ez ginen jaio, baina 2 urte lehenago gertatutakoak arrasto luzea utzi du, besteak beste, frankismo osteko garaian ustez transizioa dena ondo eta beste argi, Guardia Zibila militarrak estatu burua. Juankar, hortxe, orain bere ondorengo, baina tira, azkenean gauza berbera. Alaxe dator, aste hau, alaxe datozkigu, hauteskundeak, soinuan da aldaketa bat ere eskatuko dizu zen ere, zer gehiago gertatuko ote zaigu? Posible alda, epaile batek halako adierazpenak egitea? Mafioso, Camorra, Drangheta y Sacra Corona Unita. Castello epailea, honezkero epaile izar izateko bidean, eta ikusten duzu gainera zinematografikoki bizi dituela, garaiok, tira, zer gehiago dugu? Badakizue zer behar du Euskadik? Zer gehiago behar du Euskadik, gogoan izango duzue Urkullu atzean utziko dugu, baina zer gehiago behar du Euskadik? Punto. Sic. Cierro comillas. Ulertu nahi duenak, nahiko hau. Bai. Eta Quillo! Bai, gure politikagintzari saiatu gara halako zera ateratzen, bestela aspertu egiten garelako, eta albiste honak itxoren, oraindik ez ditugu eta Castello lehenago ekarri dizuegu, mafiako sailkapena egiten, tira, halako ez dakit hitzaldi, solasaldi, kolokio, kutsipanda, ene bada. Entonces, en aquel entorno de esa tensión que ves que no te lo dan,
zertaz, ari, ote da, geure Castello jauna. Bai, frantsesei gezurra esan zienekoa eta ari buruzko informazioa nahi zuten, eta esan zuten, ez badigute ematen, guazen esatera Iban Kolona Espainiar estatuan dagoela. Hau gauza erreza izango da, ziria sartuko dugu, zizenpetuko dute eta mundua konponduko dugu, ene bada, epaile bat, hau aitortzen? Pues a mí se me ocurrió decir una mentira, que dije, muy bien, pero Colona está localizado en España. En cuanto lo detengamos, no les vamos a pasar la información. Hau epaile batek, tira, eta pentsatuko duzue, zenolako misioa, honi bai 007 bikain aterako zaio, Castello epaileari, ez, izugarrizko txapuza, beste behin ere Espainiarrak ez dakit, betunaren pare, gezurra esan, frantsesek jakin aurrez, eta zer pasaute zen, aipatzen du gainera, halako toki ez ezagun batean, total, Malagaldean, Fragak bainu atomiko bat hartu zuen inguru hartan, hain zuzen ere zergatik elkartzen zego beti. Zikloa beti abiapuntura iristen da, hasierara, alegia? No les puedo decir dónde, pero digamos que en el entorno de la Costa del Sol. Entonces ellos pidieron tiempo, era mentira. Salieron fuera, estuvieron hablando ellos, volvieron y dijeron, de acuerdo, lo firmamos. Lo firmaron, se firmó el Málaga, pero no lo cumplieron. Eta ala bazan eta ez bazan, aizue, kontu gehiago, badakizue gizonezkoen aktualitateak beti ematen digula, zer esana, zer gehiago dugu aste honetan, bai, Puigdemonten auzi honekin, Castello ere bueltaka bazebilen, tira, Madril Eguntegi Nazionalean, badirudi azkenean ikerketa bai ez, tira, horretan segitzen du movida guzti honek, ikusteke amnistia auziak zenolako ondorioak, tira, nazkatzen ari gara. Goazen mundu zabalera, hane gauzak beste maila batean egiten dituztela, Bidenek Putin iraindu du, bere ama tartean sartuta eta ez da bat ere ideia ona izan, besteak beste Putinek Hollywoodeko cowboy ditu diolako sosegu handiz etxe zuriko ugazabari. We can have a lot of fun. I'm a man. Gauzak gori-gori, Putin eta Biden, etxe zuria, Palestina arituko gara baita gaurkoan ere, mundua ondo hornituta dugu eta sare sozialekin gainera ezin aspertu ez du ematen. Egunak, 24 orduek eta bere minutuek ez dute ematen guztiari jarraipena emateko. Tira, hala ere, egunotan berriz esaten dizuegu bezalaxe, albiste honak behar ditugu edo bintzat arima auspotzeko beharra badaukagu, beraz, Eixe, badakizue, milaka ikustaldi izan dituela Biden eta Bonanzarekin egin dugun bideo bihurriak. Gaur, aitzakia ezin hobea, berriz ere gurera ekartzeko. Nahikoa gaurkoz. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? This is how desperate the people in northern Gaza are. This aid truck, filmed at the end of January, is one of the last to enter the region. Beste behin ere, hizketagai mintzagai Palestina, izan ere sarraskiak, genozidioak aurrera darrai, ez da geratzen, eta gero eta irudi krudelagoak ikusten ari gara zuzenean emandako genozidio honetan gosetea, orain azkenetariko bat, ez da? Izan ere, laguntza humanitarioa ez bada sartzen, boikoteatzen badituzte, janaririk ez, urik ez, zer geratzen zaie palestinarrei ekinen? Aire bidez datozen bombak eta horiek dira datozenak, beste behin ere, sinestsi ez dutenei begira, grafikoki, Instagramen topatu dugun audio-bideo hau duzue, argik ikusten da, zer nolako estrategia erabili duten populazio alde batetik bestera eramateko.
Horixe da, ez da, bideo hortan ikusten ari ginena, hori da azalpen grafiko bat, izan ere hori ari da gertatzen. Gaza ja berez oso esparru txikia da, nun 2 milioi pertsona baino gehiago bizi diren hain esparru txiki batean, esan genuen gainera hemen konparazioan sakana izango litzateke gutxi gorabehera idea egiteko. Eta sakanatik herriz herri gerturatzen nun geto txiki batean utzi arte eta bertan erail arte, ez da? Ikeragarria da ikusten ari garena miran. Bai, dagoeneko kalkulatu dute momentuz zenbat bomba botatzen ari dian, eta personako 28 kilo. Bota dituzte dagoeneko. Orduan, horrek irudikatzen du, ez? Zuk esan duzu sakana bezalako bailara batean botako balituzteke tona esplosibo guzti horiek zer gertatuko litzaken. Izugarria da. Beti esaten dut, gure aldetikan zer egin dezakegu, asteburu honetan bertan berriz ere mobilizazioak ditugu, ezinbestekoa da, badakit gure egin horrek ez duela nahiko genuken eragin hori, baina egin gabe ezin dugu geratu. Eta gosea eta desplazatuak dagoeneko, badakizuen Zaporeak ekokide naizela, Lesboseko kanpamenduan dugu sukaldea, dagoeneko sumatzen ari da, palestinarren iritsi era. Iesi doazte, gerratik, goseatik, eta ez dute joan nahi. Beste batzuk badute esperantza Europara joan eta paradisua aurkituko dutena, baina pertsona hauek dira bere herritik joan nahi ez luketen pertsonak, derrigortuta daudenak alde egitera, aspaldi esan nuen, Israelko estatuak hor asmo komerzial huts bat duelako. Ikusi ditugu irudiak non kolonoak esaten ari diran etxe guztiak desegin behar dugu gure gure etxeak bertan jartzeko. Helburua hori dute, nik uste dut inork ez duela sinisten jamasen kontra ari diren. Ikuste dut gero eta nabarmenago gelditzen ari dela, baina tamalez ez daukagu mendebaldea deitzen dioten mundu zibilizatu honen neurriko erantzunik. Tamalez hori aitortu behar dugu, ez dakigu erantzuten. Ez dakigu erantzuten eta ondo esan duzun bezala errefuxiatuek normalean beraien herrian gustorago geratuko lirateke hori, ea, akaso asko eta askori burun sartzen zaien, ateratzen badira beraien herrialdetatik ez dela beste batea joteko gogoz daudelako. Baizik eta beraienean ezin direlako bizi hainbat gauzengatik. Oiana, ikusten ari gera hori behin eta berrizko sarraski hori esan du Mirenek egiten dira gauzak. Gogoratzen dugu, Palestina Gernika hor dago eta hainbat herrietan, nirian ni bizitzina izenean kasu, hori eta errenterian ere badala erakusketa bat, Xenpelarretxean oso lan polita egin dutena, badira hainbat herri ez da, egiten ari direna eta denbora guztien esaten daula, zer egin daiteke? Zeo zer bada hitz egin, egon, erakutsi? Bai, nik uste egia da ez, Mirenek aipatu duen bezala zer egin dezakegu, ez da inondik inora ere egin nahiko genuken hori ez, egin dezakeguna, baina ahoz goran aipatzea bakarrik eta gure mahai gainetan jartzearekin ere ahalegin hori egin behar dugu ez. Nik uste dut gizakiak daukagun gaitasun ez dakit, ze gaitasuna behar bada positiboan ulertzen da eta ez da oso positiboa iruditzen, baina ez dakit, ze erraz anestesiatzen garen halako sarraski, violentzia eta gordinkerien aurrean ere, ez? Eta hau guztia abiatu zenean ere hasieran askoak burura eramaten genituen eta bihotza eztarritik ateratzen zaigun irudi guztiekin eta gaur ikusi ditugunak ere ez dira gutxi gorako eta hunkintzen zaituzte, baina nik uste dut azken batean ez dakit sobreesposizio bat ere behar badagoelako, ez dakit hor begiratu daiteke alderdi desberdinetatik, baina pixkanaka ez barneratzen dugu bezala edo hor egun beharko horrela da ez bat eta bueno, eske ez dugu zer lortuko eta beste eta ez dakiz eta orduan batek ekartzen du bestea ez eta guraldi txarra dator asteburuan eta bueno, elkarteratzera joan beharrean kasi bat total batxean geratuko naiz eta sakanatean irudikatu sakana izan daiteke hau nik uste dut hor dagoela kontua ez azken batean sinestea hori pairatzen ari denen pertsonak gu bezalako pertsonak direla, gurean bezalako Aiona, Mona, emakume, haur, gizaseme, esan nahi dut.
Eta etorri zaiela hau, bat ere, ez dakit espero gabe, baina merezi gabe seguru, eta egunero 24 orduz inferno horretan bizi direla. Orduan, ezin dugu hau barneratu, ezin dugu naturalizatu, ezin dugu gure egunerokarekin jarraitu hau gertatzen ariko ez balitu ezela, ez? Hortaz, nik uste dut, naiz eta auzi hau haundi geratzen zaigun, garbi dago, ez? Ez dagoela gure eskuera bat, baina zerbait egin dezakegu, eta egin dezakegu, Mirenek aipatu duen bezala, ez? Halako elkartekin etare bat eginez, eta hor lanen ari direnei esku bat botaz alden neurrian, bakoitzak alduen horretan, ez? Eta askotan, kosta egiten zaigu gure txikitasun horretan ere sinestea, ez? Baina txikitasun askok gauza handi asko ekartzen dituzte. Eta nik uste dut hori dela jarraitu beharreko bidea. Atentzio deitu zidana da, egun hauetan, aste honetan bertan lagun batek palestinar laguna du Bruselan bizi dana, eta arek esaten ziola, baina garaipena gurea da. Garaipena gure izango da. Eta hori da, egon nitzanean ere gelditu zitzaidan mezua. Oso argi du, garaipena gurea da. Aurrera egingo dugu. Nola indar hori lortu, nola bizi, nola sentitu beste guztiak zuk esan duzu metafora horrekin ez da bihotza ahoan daukagunean. Ez da erresa? Ez da erresa, baina ez zaie beste erremediorik geratzen, ez? Ez duzunean inor laguntzen zuk zure buruan sinistu egin behar duzu, zati bestela zure buruaz beste ingo zenuke, eta ez da hori herri bezala nahi dutena. Orduan, ez bat zaizu kanpotik laguntza etorriko zure buruan sinistea gelditzen zaizu. Miresgarria da zenbatetan muturreko egoeratan bizi den jende, talde, herri, nazioek erakusten duten bizi irauteko gaitasuna, ez? Eta Palestina bada horren adibide oso argia. Jala Palestina, besterik ezin esan, jala Palestina aurrera, eta gu haiekin. Eta pixka buelta emateko, badakigulako beti esaten dugu, modu alaiago batean itzen behar dugu, bai, Palestina, modu alaiago batean, ezin da. Gauza batzuk ezin dira modu alaiago batean itzen, eta gordintasunetik hitz egin behar da, eta horrela egingo dugu, baina badira ere beste gai asko, bihotza, ahoti baino, bihotza belarrietatik ere ateratzen zaizuna pozaren pozez, eta hori besteak beste esaten badizuetan paranoia, bere letrake, Amparo, ezaguna, eta oraingoan beste indarkerian matxista jasandako hainbat emakumek eskerrak eman dizuete, eta esan diote, Amparo, eskerrik asko, lagundu gaituzu pila bat bidean zehar, eta hori zoragarria da. Haupa, Amparo, eta haupa paranoia ekin ez emat aldiz dantzatu dugun, gutxitan akaso. Bai, egia da, gehiagotan. Egia da, talde batzuk edo abesti batzuk errez asko gordetzen ditugula ez dakize kutxatan, eta batzuk ere berreskuratzekoak badira, eta kasuan paranoiarenak badira. Bakizu ni trash metal anestesia zalean naizela, baina aitortuko dizuet bihotza edo arima uspotzeko tartak ere beharrezkoa direla, eta horrelako erritmuek ere baduelako zera batez, korrikakoa bestearekin, ez, tira. Ederki, naroak ondo esan duen bezala, tratu txarrak edota bizitzak ondo tratatu ez duen persona askok, emakume askok eskerrak eman dizkiotela Amparo Sánchezi, gara Hunkarian emandako elkarrizketan ala azaltzen du. Baina bada beste puntu interesgarri bat, 30 urteko errepideko esperientzia eta gero, aipatzen du emakume musikari askok zenolako ekarpena egin duten, eta egiten segitzen duten. Eta aipatzen ditu Euskal Herriko emakume musikariak, alegia. Andaluziatik, estatuko beste puntatik edo eta munduko beste zenbait tokitatik emakume musikarien alako zera bat, sare bat badauela, eta gu pozarren. Eta horrexegatik, ekarri dizuegu Amparo Sánchezen fanfarria. Yo sentía simpatía de su falda y energía, un encuentro de garantías y triunfa la algarabía. Tuba, trombón, trompeta,
Ai, lan baten, esaten badizu ez zertan harrapatu nazuen, galdetzen zianekinek, noiz gorka urbizu ikustera, eta ni lan baten hortan harrapatu nazuen. En fin, Amparo Sánchezekin gaudela, eta despistatu egin nago, klaro, enbidia zer egiten duen. Beno, en fin, Amparo Sánchez neskak jende asko bota du elkarrizketa horretan, ez da zenbat emakume sorkun, labasu, bueno, hainbat emakume gerra zibilera ez bueltatzen uzteko, mezu garrantzitsuak eta zetxute ematen duen emakume honek, zetxute eman duen bizi guztian, eta ze garrantzitsua dan, abestien bidez indar hau, eta behar duten askorentzat ere helduleku izatea. Sortzaile baten egiteko ere bada, ez? Osea, bizidan inguru horri erantzutea, bideak irekitzea, eta batzuek egin dezakete barrura begirako bidaia bat, eta beste batzuek egin dezakete ozen esan behar dituzun gauza horiek, ez? Eta, bueno, denak beharrezkoak dira, eta denak beharrezkoak diren neurrian, emakumezkoen ahots gehiago sortzaileen artean, eman bide asko eta onak daudelako. Iana, zuk ere dantzatu duzu, Amparo. Marki dantzatu dut, bai, dantzatu dut, eta nik uste dut, badela gainera, ez? Musika bat, berehalakon. Alaitzen duna. Zein momentutan. Nik uste dut, bueno, ez dakit, erreferenteak izatea, gauza guztietan garrantzitsua da, baina halako egoeratan dauden emakumeentzat izugarria da halako leiho bat izatea, ez? Eta halako leiho publiko bat gainera, eta gainera artearen bitartez. Ze askotan violentzia egoera batean zaudenean horrek oskol baten barruan sartzen zaitu, zure baitan baita ere, ez? Eta aurrera egiteko, bada barne mekanismo bat, ezta? Jartzen duzuelako, ez dakit, ez? Maskara moduko bat, zure buruari jartzen diozu, eta arteak badauka gaitasun hori behar bada, oskol horri ere, ez dakit, arrakalak topatzeko edo hortik sartzeko, eta konektatzeko zure barruarekin, ez? Eta nik uste dut Amparoren kantek badutela hortik ere, ez? Bai, noski, dantzarako gogoa, baina beste mezu batzuk ere bai, eta iristen dira, eta hain bakarrek sentitu zeintezken momentu horietan, batean, hain barruraino iristean horbait, esan ez, ulertzen zaitut, gertatzen zaizunak izen badauka, nik ere hori bizi izan dut, eta honek badu amaiera bat. Eta buelta eman dizaiokezu, eta bizitza daukazu, zure bizitza daukazu. Hori izugarria da, eta hortaz, bai Amparok eta beste, aipatu dituen beste hainbat musikarik egiten duten lana, ezinbestekoa da. Eta horretan, emakumei ahotsa ematean ere, denok daukagu ez, hortan zer egin eta zer esana, baina ezinbestekoa da. Orain dela urte batzuk ze gustora geratzen ginen esaten kete den abestiarekin. Etzan ohikoa, kete den. Bai, alduntzea, taberna batean ikusta emakume pila bat esaten kete den. Ezen hortxe, gustora. Bueno, ze esan behar nuen, ez da dena parranda egitea, oso ondo esan den bezala hoianak, betetzen zaitunean eta indartzen zaitunean, hori da benetan, letra horrek eta horrek sortzen duena handia dela. Amparo, zorionak, zoragarria zarelako eta jarraitu bidean gauza gehiago nahi ditugulako. Eta zorionak zuei ere, zuek ere zoragarria zaretelako. Miren Urburu, Iana Azkue, mila esker gurean izateatik, plazerra, zer esan, for you. Eta zuei, datorren astean, hemen, betiko moduan, bazen Amparokin, Amparo nahiarekin dantzatzera. Aio!